Familia enpresen jarraikortasuna, mikropresentzat plan espezifikoa. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Garen enpresaren elkartea eta Kaiz Internen arteko lankidetzaren bitartez, familia enpresen jarraikortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopoen inguruko proiektua burutzen ari gara. Proiektuan zehar burututako bileretan, hau da, mikroenpresa, elkarte ezberdinekin izandako bileren bitartez, familia enpresen eta autonomoen behar ezberdinak identifikatu ahal izateko aukera izan dugu. Feedback bilera hauetan, ideiak eta proposapen ezberdinak elkarbanatu ditugu, oinarrotza prozesuaren eta jarraikortasunaren inguruan hain zuzen ere. Guztia, oinarrotza eta jarraikortasuna mugatu eta oztopatu ditzaketen faktoreak identifikatzeko helburuarekin. Egindako bileren informazioa jaso ondoren, azpimarratu behar dugu, familia enpresetan informazio gabezia nabarmentzen dugula, oinarrotza prozesuen inguruan eta oinarrotzak bermearekin egiteko dauden aukera ezberdinen inguruan. Erakunde publiko ezberdinak, kontzientziazio, informazio eta aholkularitza plan ezberdinak burutu dituzte, baina gure ustetan ez dira mikroenpresetara heldu plan hauek. Kolektibo hauetara heltzeko politika publikoak burutzeko zailtasunen ondorio izan daiteke adibidez. Gainera, aurrera ataratako plan batzuetan, 6 langile baino gutxiago mikroenpresak planetik kanpo utzi izan ohi dituzte, eta ezin izan dute plan horietan eskainitako aholkularitza eta laguntza jaso ahal izan. Kontutan izan da Euskal Autonomia Erkidegoan, Eustaten arabera, enpresen 92% mikroenpresak direla, erakunde publikoek bultzatutako planetan 6 langile berako mikroenpresak baztertzeak eragin ezegokiak izan ditzake Gipuzkoako eta Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomian eta baita enpresa sarean ere. Egia da, ez dela egokia enpresa tamaina ezberdintasun nabarmena duten enpresentzat plan berbera eskaintzea eta martxan jartzea. Horregatik, beharrezkoa dela iruditzen zaigu enpresaren tamainaren araberako plan espezifiko batzuk burutzea, oinarrotzaren eta jarraikortasunaren inguruan informazioa eskainiz eta aholkatuz. Mikroenpresek oinarrotza prozesuan eta jarraikortasunean zehar izan ditzaketen zailtasun, muga eta beharrak ez dira tamaina handiagoa duten enpresen berberak. Horregatik, egokia eta beharrezkoa ikusten dugu oinarrotza prozesuan inguruan aholkatzeko plan baten sorrera, mikroenpresen beharrak eta ezaugarriak baloratuz. Plan hau, Eusko Jaurlaritzatik edo Foru Aldunditik bultzatu beharko litzateke, baina praktikan erakunde gertuagoko batzuen bitartez izan beharko litzateke, hau da udaletxe, mankomunitate edo garapen agentzien bitartez. Modu honetara, enpresen eta erakundeen arteko erlazioa gerturatuko litzateke zuzenagoa bihurtuz. Gainera, lurralde bakoitzeko ezberdintasunen arabera, aldaketak egiteko aukera egongo litzateke.